Gure baitan euskagun giltzak, atzeak erabilitzak. Hori, aurrek handia, hori, egertia, hori. Zerrik asko. Placer bat, dutxe gure bidia iten, bergaratikan. Berize aurkeztu bizkizu, taldekideak, eskubilan, korua, perkusio txikia, dantza, lanetikan egiten dugu, Idoia Larrañaga. Eskerrian, saxoekin, Ibon Irisoa. Gaur, perkusiotan kolaboratzen gurekin, gure lagun bat. Jau bat, bengare! Bajuan, Andrés Insua. Eta baterian Inigo Zubeldia. Hau baino. Beste pare bat taldekide dazkagu. Hor, proiezioien atzian, proiezioiek jartzen. Gure managerra, gure taldeko partaide importante bat, Leandro Insua. Txalo bero bat.
eta kamarakin gure bizualak egiten dituna. Txalo eroa baita ere, Jo Manterola. Bueno, gaua luzia da, gu hemen bukatze dugu eta urren arte, eskerrik asko. Lurronez azka kantarak eraman, gozaitu ezen zira, haren aurrean